Hauxe da Doneiako bidea. Hemendik joaten dira erromesak. Makila eta motxila hartuta, kilometro pila bat egiten dituzte. Erromes asko atzerrikoak dira. Natalia esaterako. Kaixo, Natalia. Kaixo. Zer moduz? Pija bat nekatuta. Zenbat kilometro egin dituzu? 25. Ez dira kilometro gutxi? Eta elastiko hori? Argentinako selekziokoa. Hangoa naiz. Entzun duzue? Natalia Argentinakoa da. Bai, hala da. Eta euskaraz badakizu. Buenos Airesen ikasi dut. Abai? Bai, euskera oso polita da. Hitzak gustatzen zaizkit. Zein hitz adibidez? Amona, bihotza, maite zaitut, eta bidea. Tira ba. Mil esker eta bideon. Eskerrik asko. Osondo. Natalia, benetan, eskerrik asko bihotzez. Eskerrik asko zuei. Galdera bat. Esan, Nun aterako da grabazio hau? ETB baten. Eta noiz? Bihar gauean, 9:00. Zer poza? Telebistan aterako naiz, euskeraz.